tenemos presupuesto, lo que no tenemos son médicos. Nos faltan profesionales y ese es el problema para poder resolver todos los problemas que queremos resolver en salud. Asteazkenean Bilboko Atxuriko auzokideek 2019an Vox alderdiaren hauteskunde ekitaldi baten aurka protesta egitegatik auzipetutako 9 lagunei elkartasuna helarazi diete. Elkartaratzean hauen absoluzioa eskatu dute auzokideek. Gertakariak 2019ko azaroaren 6an gertatu ziren, Voxen hauteskunde ekitaldi baten aurkako protestan. Ertzainak polizia lerro sendoa ezarri zuen liskarrak areagotuz. 9 pertsona identifikatu eta salatu zituen ertzainak. Besteak beste, oztopatzea, erresistentzia, mehatxuak, gorroto delitua eta agintaritzari eraso egitea egotzita. Orain 5 urte beranduago, azaroaren 18, 19 eta 20an epaituak izango dira 9 hauek. Fiskaltzak akusatuentzat 9 eta 14 hilabete arteko espetxe zigorrak eskatu dituen bitartean, eskuin muturreko alderdiak akusazio partikular gisa aurkeztu eta 4 zein 8 urte arteko kartzel zigorrak eskatu ditu. Kontzentrazioa Bilboko Gizakunde plazan burutu da, 100 herritarrek barailak eraman dituztelarik protesta gisa. Babes plataformak eta manifestariek ustezko muntai poliziala salatu eta mozal legea aplikatzea kritikatu dute. Haien ustetan, errugabetasun presuntzioaren gainetik poliziaren bertsioari lehentasuna emateagatik. Manifestarien esanetan, fascismoren aurka egitea eta eskubideak defendatzea ez bailitzateke delitua izan behar. Nafarroko Foru Gobernuak hizkuntzen balorazioa arautzen duen merezimenduen dekretua onartu du Nafarroko Kontseiluaren aldeko irizpena jaso ondoren. Nafarroko Justizia Auzitegi Nagusiak Nafarroko Administrazio Publikoetan lanpostuak eskuratu eta betetzeko merezimendui buruz 2017an onartutako dekretua baliogabetu eta 5 urtera Foru Gobernuak argi berdea eman dio araudi berriari. Besteak beste, administraziorako sarbidean euskararen eta Europar Batasuneko lanhizkuntzen, ingelesa, frantsesa eta alemana, ezagutzearen balorazioa ezartzen duena. Dekretuak ez du jasotzen euskara merezimendu gisa baloratu behar den lanpostuen zerrenda. Dekretu honen arabera, eremu euskaldunean bakarrik baloratuko da euskara. Aukera ematen du hizkuntza horren ezagutza eremu mistora zabaltzeko, baina ez modu orokorrean, baizik eta lanpostuarekin eta bere ezaugarri espezifikoekin zerikusia duenean. Horretarako, deialdi bakoitzean, balorazio individualizatu egin beharko da. Eremu ez euskaldunean, ordea ez da euskara baloratuko. Honen ondorioz, Euskalgintzaren Kontseiluak, hizkuntza eskubideen behatokiak eta zenbait sindikatuk dekretua atzera pauso bat dela adierazi dute eta gogor kritikatu dute. Gobernuaren jarrera eta estrategia atzerakoia dela adierazi dute. Kontseiluak esan duenez, orain arte, legeak ezarritako eremu ez euskaldunean, euskararen ezagutza baloratu ahal izan da lanpostu batzuetarako. Dekretu berriarekin berriz hori ere ezabatu da eta Nafarroan ofizialak ero berezkoak ez ziren atzeriko hizkuntzak baloratu ahal izan dira. Gehitu dutenez, eremu euskaldunean bertan ere, dekretu honek epaitegietan baliogabetu ez ziren neurriak baino atzerakoiagoak ezartzen ditu. Kontseiluarentzat atzera pauso onartezina da, eta gobernuaren jarrera euskarafobo atzerakoi eta erreakzionarioaren baitan kokatzen du erabaki hau. Era berean nabarmendu du parametroak aldatzeko garaia dela. Hala, euskararen ofizialtasuna Nafarroa osora zabalduko duen euskararen lege berri bat aldarrikatu dute. Arabako mendiak aske plataformak Laminoriako parke eolikoaren proiektua bertan behera uzteko eskatu du, ingurune naturalean eragin negatiboa duela salatuz.
Adierazpena Arabako Foru Aldundiako ingurumen iraunkortasuneko eta natura ondareko zerbitzuek egindako txosten batean oinarritzen da, eta proiektuak ingurunean izan ditzakeen ondorio negatiboak nabarmentzen ditu. Hau ez ezik, plataformak Azazetako zentral eolikoaren proiektua gelditzea eskatzen du ere bai. Parke hau Laminoriako proiektutik 2,4 kilometrotara baino ez dago, eta biodibertsitateari, paisaiaren kalitateari eta habitaten arteko loturari eragin liezaieke. Arabako mendiak askek, Arabako mendialdearen eta Arabako lautadaren arteko eremuaren garrantzi ekologikoa nabarmentzen du. Natura 2000 sarean arriskuan dauden eta babestuta dauden animali zein landare espezien etxea baita. Hala nola, boneliren arranoa eta ugatza. Txostenaren arabera, azpiegitura horiek instalatzeak ekosistema horietan eragin itzulezina izango luke. Plataformak bere aldetik Aixendar enpresari Azazetako eta Laminoriako proiektu eolikoak estrategikoki zatitzea leporatu dio. Besteak beste 16 aerosorgailuko parke bakar bati legozkiokeen ingurumen araudiak ez betetzea. Plataformak Gasteizko Legebiltzarra eta Eusko Jaurlaritza ere kritikatu ditu. Beren ustez, enpresa elektrikoek ingurumena eta lurraldea babesteko dituzten interesen alde egiteagatik. Gaur egun beruak sarrera egin dute albezala behin-behineko egitura batzuetan, baina barakigu eraikina dela osoki bota beharko dela, eta hor bat dugu berun eta garatuko eraikin bat berriz eraiki beharko dela. Hasi gudantzak parte bat bere gain hartuko du, baina parte handi bat gure gain gelituko da, eta hortan espero dugu egin bat txerken laguntza hartu dela, eta ondoko sartzean beruan eskola sendo bat ukan da berri. Irakaskuntza publikoko sindikatuak parlamentuaren aurrean batu dira parlamentuan izango den osoko bilkuran Nafarroako 2025ko aurrekontuetan sare publikoko irakasleen aldarrikapenak ezartzeko beharrezkoak izango diren diru partidak gehitzea eskatzeko. Datorren astelenean, bigarren greba eguneko lehenengo bilera izanen dute hezkuntza departamentuarekin eta argi utzi dute proposamen zehatzak behar dituztela. Horrela ez izatekotan ez dute deusestatzen mobilizazioekin jarraitzea. Irakaskuntza publikoko sindikatuak Nafarroako parlamentuaren aitzinean elkartu dira. Parlamentuan izango den osoko bilkuran, Nafarroako 2025ko aurrekontuetan sare publikoko irakasleen aldarrikapenak ezartzeko beharrezkoak izango diren diru partidak gehitzea eskatzeko. Nafarroako gobernuak eta EH Bilduk urriaren 29an 2025ko aurrekontuen akordioa onartu zuten eta sindikatuek adierazi dutenez, akordioan ez dira haien eskaerak islatzen. Ez dituztela irakasleen aldarrikapenak oraindik aintzat hartu, eta badakigu naia egonezkero oraindik ere kreditu zabalpenen bidez aukera badagola sartzeko, ez? Argi dagoena da, bi greba deialdi egon direla, biak oso arrakastatsuak izan direla, eta ezin dutela beste alde batera begiratu. Datorren astelenean, bigarren greba osteko lehenengo bilera izanen dute hezkuntza departamentuarekin. Eta argi utzi dute proposamen zehatzak behar dituztela. Bai, guk beti argi utzi izan dugu ez dugula dena gaurko nahi edo biharko nahi. Ez dago nahi duguna negoziazio prozesu bat hasi eta konpromisoak egotea. Lehentasunezkoa izango litzateke batez ere ratioen jaitsiera etapa guztietan ematea, eta gero baita ere soldaten igoeran ere zerbait egotea. Azkenean gero karga gainzama murrizteko eta horrek ez du diru kosturik. Orduan, lehentasunezkoa nik uste batez ere ration jaitsiera izango zela, horrek bai gainzama murriztuko lukela automatikoki. Horrela ez izatekotan, ez dute deusestatzen mobilizazioekin jarraitzea.
Hilaren 11ko bilerara kezkati doaz, eta esan dutenez, Hezkuntza Departamentuari arduraz jokatzea eskatu diote. Lab sindikatuak salatu duenez, Lapau enpresak Osakidetzak azpikontratatutako anbulantzia zerbitzuak Araba eta Bizkaiko kontratuak utziko dituela iragarri eta gero langileen soldaten ez ordaintzeak metatzen jarraitzen ditu. Hortaz gain, enpresak langileak ez jakintasunean dituela adierazi dute. Enpresak gaur egun ez ditu bilerek egin nahi. Ez daude bilerak, ez dago organizaziorik, ez dakigu zer gertatuko den, noiz gertatuko den. Heltzen den informazio guztia komunikabidetik heltzen ari da. Jaurlaritzak anbulantzia enpresaren irteera ordenatua zorrigabeko prozesua izango zela adierazi zuen arren, sindikatuak salatu du anbulantzietako langileek ez dutela urriko nomina jaso, ezta udako aparteko ordainsariaren gehiena ere. Honi hurrengo ordainen langileekiko kezkak gehitzen zaizkio. Gainera, lan baldintza okerrak salatu dituzte lan material zein formakuntza aldetik. Material falta daukagu. Ambulantziak oso mermatuak daude ere, bai gurpilak, bai kolpeekin, bai errebisioak egin barik, organizazio eta programazio falta edo esker dago bat ere. Atzo biela iziguten mezu bat ere esanez, datorren asteko formazioa bertan bera uzten zutela, hau da, aurtengo formazioa ere 6 formazio kibarriko genituen eta bat egin dugu urte osoan. Sindikatuak zerbitzuaren egiturazko arazoa dela adierazi du behin eta berriz. Zerbitzu duin bat eskaini ahal izateko publifikazioa beharrezkoa dela aldarrikatuz. Publikoa izanez, azkenean kontrola handiago izango da, dirua eta ordenketak langileri ere etorriko da Osakidetza edo emergentzia saiatik. Ez ditugu ikusi uteko langileak kobratu barik. Pentsa ezina da hori gertatzea, edo medikuak edo erizainak. Zergatik gure egoera hau da, zergatik bai ikusten da normala gure egoera hau. Ez gara bakarrik zenbakiak, ez gara bakarrik teknikariak pertsona gea. Labek egoera honi aurre egiteko Jaurlaritzako osasun sailari egindako biltzeko eskariaren aurrean ez du oraindik erantzunik jaso. Osasun ituna adosteko bileran Alberto Martínez osasun sailburuak Lapauren arazoa konpontzerako bidean zeudela adierazi zuen arren. Con esta medida se trata de favorecer el arrendamiento de vivienda permanente, especialmente la situada en zonas de mercado residencial tensionado, frente a los arrendamientos turísticos de temporada o por habitaciones, con incentivos que pueden llegar hasta el 90% de reducción del rendimiento neto. Egin duzuen lan honetan argi geratzen den ideia bada, emakumeak erabakiguneetan egotearen eragina positiboa dela gizartearentzat.
Ez bakarrik justizia sozialagatik, baizik eta erakunde edo kasu honetan sindikatuetako eraginkortasunerako baita ere. Berdintasuna, berrikuntza, kalitate, kudeak eta aurreratua eta etengabeko hobekuntzako elementu bat ere badela. Emakume gehiago behar ditugu beraz, erabaki guneetan. Baina ondo dakigu oraindik ere emakumeek zailtasun asko dituztela hauetara heltzeko. A fundamental principle of American democracy is that when we lose an election, we accept the results. That principle, as much as any other, distinguishes democracy from monarchy or tyranny. But we must accept the results of this election. Marielle Franco politikariaren erailketagatik 78 eta 59 urteko kartzela zigorra ezarri die Brasilgo justizia auzitegiak Roni Lesa eta Elzio de Queiroz polizia ohiei. Erailketa 2018ko martxoaren 14an gertatu zen. Tiroz hil zuten Rio de Janeiron ospatu zen Gazte Beltzak egiturak mugitzen izeneko ekitaldi politikoan parte hartu ondoren. Lesa eta Queiroz 2019an atxilotu zituzten, baina aitorpena ezen 2023 arte lortu. Elzio de Queirozek orduan aitortu zuen erasoan erabilitako autoa gidatu zuela eta Roni Lesak tiro egin zuela. Azken honek epaiketan esan zuen zinegotzia hiltzearen truke $4,000 baino gehiago eskaini zizkiotela, CNN edabideak jakitera eman duenez. Kasua, azkenean, 2 polizia militar horien espetxeratzearekin itxiko da, aipatu bezala, 78 eta 59 urteko kartzela zigorra, ezarrita. Letra txikia dauka honek, baina.
Bi akusatuek elkarlanerako akordioak lortu dituzte zigorra murriztearen truke. Lesak 30 urteko zigorra adostu du krimena agindu eta finantzatu zutenak salatzearen truke. Queirozen akordioaren baldintzak oraindik ez dira ezagutzen. Atera diren izenak Txikiño eta Domingos Brazao izan dira. Anaiak, bi politikari boteretsu duela hilabete batzuk atxilotu zituztenak. Lesak 3. izen bat ere eman zuen, Ribaldo Barbosa komisarioarena. Honek krimena diseinatu zuela, adierazi zuen. 3 epaiketaren zai daude. Giza eskubideen defendatzaile sutsua zen Marielle Franco mafien kontra eta komunitate txiroenen alde borrokatu zuen. Bere burua Mare Favelan ezitako emakume, beltz, ama eta feminista gisa etiketatzen edo identifikatzen zuen. Soziologia ikasketak burutu zituen eta politikan Marcelo Freixo diputatuaren aholkulari gisa sartu zen, sozialismoa eta askatasuna alderdian. Berarekin hartu zuen parte Rio de Janeiroko giza eskubideen eta herritarren defentsarako batzordean. Bere borrokak Brasilgo gizartean suposatu zuenagatik protesta jendetsuak antolatu ziren herrialde osoan jazotakoa argitzeko eskatuz eta giza eskubideen aldeko nazioarteko erakundeek ere justizia eskatu zuten. Marinet Silvak, Marielle Francoren amak, Franco Institutua sortu zuen. LGTBIQ kolektiboko eta periferiako gaztebeltzak inspiratzeko, konektatzeko eta ahalduntzeko helburuarekin. Bi egunetan, 2 kazetari erail dituzte Mexikon. Urriaren 29an Mauricio Cruz Solis kazetaria hil zuten Uruapanen, Michoacan estatuan. Hurrengo egunean, Patricia Ramirez, erreportari mexikarra, Patibunguri izenaz ezagunagoa, tiroz hil zuten Mexikoko Kolima hirian kazetarien babeserako batzordeak jakinarazi duenez. 2 kasuak oraindik argitzeke daude. Mauricio Cruz Solisek Uruapango alkatea elkarrizketatu zuen atentatua gertatu aurretik. Estatuko gobernadoreak erantzuleak aurkitzeko estatuko operatiboa aktibatu dela jakinarazi du. Ez beharra jakitera eman bezain laster, Mexikoko hedabideen aliantzak komunikatu bat atera zuen eta exijitzen du adierazpen eta informazio askatasunaren aurkako delitu hau ez dadila zigorrik gabe geratu. Hurrengo egunean, urriaren 30an, Patricia Ramirez kazetaria erail zuten. Ramirezek musika taldei buruz, ikuskizunei buruz ematen zuen berri tokiko hainbat hedabideetan. Estatuko fiskaltza nagusiak hainbat hipotesi ditu eta horietako batek biktimaren ingurukoek narkotikoen merkataritzarekin izan dezaketen harremanean jartzen du fokua. Antza, fiskaltza nagusiaren hitzetan, orain arte bildutako datuekin erailketak ez luke zerikusirik izanen kazetari gisa betetzen duen lanarekin. Kazetarien babeserako batzordeak erailketa hauek gaitzetsi eta agintariei eskatu die ikerketa berehalakoa eta eraginkorra izan dadila. 2025ko maiatzaren 15-etik 25 egingo den Euskaraldiko 11 aurkeztu dute gaur Bilboko Bidebarri eta Kulturgunean. Komunikazioa, kirola, musika edo sukaldaritza bezalako esparruetan aritzeagatik ezagunak diren Euskal Herriko txoko guztietako herritarrekin osatu dute Euskaraldiaren enbasadore taldea. Inoren ordezkari izan gabe modu pertsonalean eta borondatez arituko dira. Talde anitza osatu dute guztien artean. Ikusten duzuen bezala, Euskal Herri mailan erreferenteak diren pertsonak dira. Eta aniztasuna irudikatzen dute genero, adin, lurralde eta aritzeko esparruei dagokionez. Baina badute ere zerbait komunean. Euskaraldian belarri prest edo ahobizi izatea erabaki dute. Maiatzean, beraz, 11 egunez, txapa jantzi eta bakoitzak bere erronkari eutxiko dio. Euskaraldiak sortzen duen mugimenduaren konplize izango dira 11 pertsona horiek, izan ere ariketan parte hartzeaz gain, euren inguruko jendeari Euskaraldiaren berri emango diete. Nire kasuan gutxienez, nahi duena da modu kontzientean nire burua behartzea, Euskara erabiltzera, nire egunerokotasunean erabiltzen dute Euskara, familian, lanean eta bar, baina gehien bat nabaritzen duena da aisialdian, lagunekin, kalean, tabernetara joaten garenean, edo dendetara joaten garenean edo nalakoa, erderara jotzen dudala, edo dugula, edo, nire kasuan jotzen dudala, ez?
Eta, egun hauetan, maiatzen, baina baziberko garaia ere, ez, egunero egin beharko dugu, modu konstientean ez lehenengo pausu hori euskaraz eman. Eta, hori izango da pixka bat nire erronka. Eta ez dela bakarrik behar bat dagoela, baizik eta erantzun bat badagoela ere, hori ere oso hunkigarria da. Eta Arabar bezala, emakume eta zinemagile industria batean non minoria, emakume euskaldun Arabarra, minoria asko ere biltzen duen pertsona izan da ere, arrotasun handia horrelako ekimen batean enbasadore bezala gonbidat. Euskaraldiaren bidez, hizkuntza portaerak normalizatu nahi direla azpimarratu dute aurkezpenean. Euskaraldiaren bidez, hizkuntza portaera batzuk normalizatu nahi ditugu. Arau sozial bihurtu. Baina portaera simpleak diruditen arren, oraindik ez daude jendartean errotuta. Eta horren bilagoaz euskaraldiarekin. Lehen hitza euskaraz egiteaz eta euskaldunen artean, elkarrizketak euskaraz mantentzeaz ari dira besteak beste. Euskal Herrian zenbat tximeleta, hegazti, lore eta zuhaitz ditugu. Bada horiek identifikatzeko Arantzadik Naturako 4 minigida aurkeztu ditu Toni Jobet ilustratzailearekin batera, espezierik ohikoenak denok ezagutu beharrekoa jaso dituzte bertan eta horien berri eman digu Ana García del Bao botanikariak. Arantzadik Toni Jobet ilustratzailearekin eta Orix eta Lektiorekin batera atera ditugu 4 gida. Botanikaren alorretik 2, loreen gida bat eta zuhaitzen gida bat, eta gero hegaztien gida eta tximeletana. 4 gida hauen helburua da edozein naturzale, ume, heldu, ikasketak izan alorrean edo ez, naturara gerturatzeko tresna bat izatea. Oso formatu erreza da, edozein motxiletan egon daitekena, eta helburua da hori mendira eraman eta espeziak ikastea. Iepa, haue dira aste honetan euskaraz iritsi diren proposamenak. Blackish beltza Ainoa, Fermin Muguruzaren animaziozko filma jada ikusgai dago Filmin plataforman, baita primeranen ere. Lehenengo parteko Manage protagonistaren alaba du pertsonaia nagusia, 1988an, 21 urterekin Euskal Herrira abiatuko da Ainoa aitaren lurraldea ezagutzera. Primeranetik mugitu gabe, Konpainia Onak pelikula, benetako gertaeratan oinarritutako drama, Silvia Munt zuzendari eta aktore kataluniarrak zuzendu du lana, baina istorioa Jorge Gil Munarriz Gipuzkoarraren ikasle batzuen dokumental labur batetik jaio zen. Basauriko 11ak deiturikoen historia du oinarri. Prime Video plataforman, zombiak, izurriteak eta egoera posapokaliptikoak maite dituztenentzat izenburua aproposa. Zeta apokalipsiat, amorruaren antzerako gaixotasun bat zabaldu da munduan zehar eta gizakiak izaki ondarkor bilaketzen ari dira. Dogman, Luc Bessonen film berria da, Caleb Landry Jonesen antzezpen lan harrigarria buru dela, traumatizatua eta bere txakurrekin gizartetik kanpo bizitza daraman Douglasen istorioa azaltzen du. Eta amaitzeko Netflixen Lydia Poet, Italiako aktivista eta lehen emakume abokatu modernoa izan zenari buruzko telesail italiarra. Gogoratu, euskarazko estreinaldi guztiak zernonikusi.eus webunean topatuko dituzuela.
Hernani Komik euskarazko komikia azoka antolatu dute 3. Hernanin, punta-puntako komikiak topatuko dituzue Atsegindegi plazan, baita horien aurkezpenak ere. Dela 2 urtetatik egiten gabiltzan euskerazko komiki azoka, Hernanin. Bada euskera hutsezko azoka bakarra, komiki azoka bakarra Euskal Herrian, gaur egun. Eta bai bilatzen dugu erreferentziala izatea euskal komiki gintzan. Hernani Euskal Herriko komikilarien eta komikizalen topaguna izango da, Hernaniko komiki gehien eta Euskal Herriko saretze bat uztartuz. Euskarazko komikigintzak azken hilabeteetan eman dituen lan esanguratsuenen erakusleia izango da Hernani Komik. Labetik atera berriak diren sormen lanak ikusi, gozatu eta erosi ahalko dira bertan. Eukiko ditugu zuzeneko marrazketa saioak edo tailerren bat ere bai, eta gero oso aurkezpen interesgarriak eta komikiak ere ikusi ahal izango dugu zer publikatu den aurten eta bertatik bertara egileekin egoteko aukera ez da beti egoten. Gainera, ibilbide profesional osoa goraipatzeko Josef Camino saria emango zaio Asisko Urmeneta irudigile eta komikilariari. Urtero euskal komikile bat bere ibilbideagatik edo omentzea bilatzen da, eta aurten Asisko Urmeneta omenduko da, bere ibilbide sobera ezaguna dala medio, eta aurten Asisko Urmeneta izango da omendua bai. Hernani Komik zaletuentzat aukera paregabea da, komikigilen eta zaletuen artean topagune bikaina delako, eta hain zaletuak ez direnentzat komikigintzara gerturatzeko aukera ere badelako. Komikia ez da oso gauza zentrala gure literaturan, baina, kuskusiatzen hasitan ikuste dut interes handia piztu dezaken gauza bat dela, daukagula pagotxa handia hementxe Hernanin daukagulako euskal komikigintzaren azoka bat, eta gerozta gauza gehiago eta anitzagoak publikatzen direnez, iruditzen zait oso aukera polita, kuku bat egiteko eta azokatik pasatzeko. Hernaniko udalak antolatu du Eusko Jaurlaritzaren babesarekin eta Arrieta argitaletxearen Xabiroi aldizkariaren eta Gaueko komiki dendaren laguntzarekin. Kaixo beste behin, gaurkoan 3 gai desberdin buruz hitz egingo dugu, zinean inguruan, baino 3 ekintza desberdinetan. Lehenengoa pasaden fantasia eta beldurrezko Donostiko astea, komentatu zelan beste behin aste baten zehar, beldurrezko inguruan edo fantasiazko edo zientzia biziozko gaiak ikusten dituzen filmai buruz festival bat bizi genuen. Beti bezala, giro oso berezia elkartuzuna eta oso ondo antolatuta eta antorkizarean benetan disfrutatu genuen pelikula desberdinetaz. Irabazlea aipatuko du Oditi, Irlandatik etorri zen beldurrezko film bat, Casa Rural kantatu baten inguruan eta bertan bizian familiako gai askotan ikusi duen gaia ikutzen duna, baina badirudi zuzenduta dagoela oso berizi batean, ez duen aukera ikusi ikusteko, baina irakurri detenagatik, kritika oso positiboak eukizuna, eta azaroak 22an hemengo zine komerzialetan estrenatuko dana, beraz, hor gonbidapena, hemendik 2 astetan estrenatuko den film hori, beldurra disfrutatzen du jendearentzat, Donostien irabazlea izan den filma. Eta honekin lotuta, egun hauetan, gaur eta bihar oraindik, zinearen jaiaz disfrutatzeko aukera dugu, prezio murriztu horretan, 3 € zinea juteko aukerataz. Donostiko zine areto guztiak bertan inskrituta daude, eta ez da aurretik inskritutu behar beste batzutan bestela bera zinea jun, eta sarrera hori prezio murriztuan eukiko dugu egun hauetan, bai gaur, bai bihar osteguna. Orduan, aukera desberdin oso interesgarriak daude, baina 3 aipatuko ditugu. Alde batetik Salve Maria filma, Marc Col katalanak zuzendutakoa, baina Katixa Agirre idazle arabartaren liburuan oinarrituta, amek ezin dute liburuan oinarrituta, eta gai oso gogorra ikusten duna infantizidioa, eta depresio postparto horren inguruan ikerketa oso ausarta egiten duna. Irakurri degunagatik filma, esan bezala oso ausarta da, ez du ezer ez uzten, eta nahiz eta gai polemiko eta zaila izan, zinea eta arte, ulertzen du zuzendariak transgeros horrea izan behar dula, eta benetan historia oso interesgarri bat ekartzen dugu ikusteko. Beraz hor gomendapen bat. Beste bat izango zen Anora filma,
Cannes Festivalen irabazle izan zana, eta Sean Baker zuzendari estatuatarren azkeneko lana izan dena. Esaten dunetenetaz, Oscar eta favoritako handia dena, eta kasu honetan, Brooklyneko auzo pobre baten bizitza kontatzen diguna, prostituta baten ikuspuntutik eta bereak bizitzen duen historio berezi bat. Film naiz eta gai zaiak ikutu, oso positiboa, bere zuzendariak egiten duena beti, eta seguro oso disfrutagarria dena. Beraz, Anora filma ere oso gomendarria. Eta bukatzeko, estatu batuko beste zuzendari baten azken filma, baino kasu honetan berak ja esan duna izango da bere karrerako azkeneko lana. Kasu honetan Clint Eastwood eta zaigia hitz egiten, zuzendari handia, mitikoa, eta gaur estrenatu, asteburun estrenatu zen bere azkeneko film hau, Jury No. 2 deitzen dana, epai gaiten inguruan jotzen duna, eta epaile batek bizi behar duen edo aurpegiratu behar duen dilema etiko edo moral bat, Clint Eastwoodek beti gustatzen zaio, nahiz eta arlo desberdinetan kokatu bere filmak, dilema pertsonal, moral, hoiei inguruaz ikerketak egitea, eta badirudi hontan ondo lortu duela, eta nola ez, film hau ikusteko derrigorrezkoa zinezaletuak beran guztiontzat. Beraz, 3 gomendio horiek disfrutatzeko zinearen jai hontaz, prezio murriztutaz. Eta azkeneko gai bezala, Leidorreko zinera jungo gera, ze datorren asteburu hontan estrenatzen da Marko. Marko dela, Jon Garaño eta Aitor Agirren azkeneko filma, ja asko ezagutzen ditugun zuzendariak, Loreak edo Handiak filmak zuzendutako zuzendariak, prestigio handiko zuzendariak eta lan oso onak egiten nahi diranak, eta Marko da beraien azkeneko lana. Donostiko zinemaldian estrenatu zeina, eta orain asteburutan estrenatzen den filma, eta gainea Leidorrean edukiko duguna ikusgai ja asteburu honetan estrenu fetxakin. Kasu honetan larun batean, igandean eta astelehenean. Gogoratzeko, Enric Marcoren historia erreala kontatzen du. Enric Marco bere garaien falsifikatu zuten filma bizitako esperientzia bat Matausen konzentrazio zelai hortan bizitakoa, baino azkenen deskubritu zanan denak gezurra zana, eta gure zuzendari hauek historia hau kontatzen digute, beraien beti ikuspuntu pertsonal horrekin, eta seguro film oso interesgarria izango dela, beraz Leidorrea joteko aukera ezin hobe. Hor gomendio ezberdinak eta disfrutatu. Kaixo, zer moduz, kirolari dagokionez, gaur gimnasiarekin hasi behar du. Izan ere, 8.500 zale baino gehiago gozatu zuten munduko gimnastika erritmikoko izar konstelazioarekin Barakaldon. Bilbao Exhibition Center hain zuzen ere, ospatu den 18. Euskal Gym nazioarteko galan pasaden larun batean. 2024ko Parisko Olinpiar Jokoetako podium olimpiko osoa egon zen. Alemaniako Darja Bartholomew, Bulgariako Boriana Kalein eta Italiako Sofia Raffaeli urrea, zilarra eta brontxea Parisen ikus-entzuleak unkitu zituzten. Olimpiara domina irabazleen gain beste figura batzuk ere aritu ziren Bizkaiko tapizean, hala nola Alemaniako Margarita Kolosov, Esloveniako Ekaterina Bedeneva edo Italiako Milena Baldassarri diploma olimpikoa lortu zutenak jokoetan. Estiliana Nikolova, Helene Kerbanov, Espainiako senior taldea eta Eneko Lanbea ere munduko mailako erreferentziazko ekitaldi honetan izan ziren. Gainera, beste aldetik, saskibaloiari buruz ere hitz egin behar dugu.
emakumezkoen Endesa Ligako 5. jardunaldian Ardoik goi mailan lehen garaipena erdietsi zuen, etxean, Zeltari 81 eta 72 nagusituta. Partida osoan zehar aurretik joan zen talde nafarra, eta 47 eta 40 emaitzarekin joan ziren atsedenera. Azken laurdenean gauzak estutu egin ziren, baina Ardoik aldeari eutsi ahal izan zion. Kutxaban Araskik berriz ezin izan zuen irabazi, lehen laurdenetik Osono Jairisek izan baizuen aginte makila. Bigarren laurdenean ere gidoi bera izan zuen partidak. Atsedenera, 28 eta 36 heldu ziren. Hirugarren laurdenean indarrak aitu zaizkie eta azkenekoen markagailuko aldea jada handiegia izan da. Porrota honekin talde gasteiztarrak sailkapenaren azken postuan jarraitzen du garaipen bakarrekin. Lointek Gernika Bizkaiak ere porrota jaso zuen Kadin Laseuren aurka, 75 eta 72. Gernikarrek azken unera arte borrokatu zuten, baina sorterik gabe eta jaurtiketetan asmatu gabe oso zaila izan zen etxetik urrun irabaztea ligan. Orain, 2 asteko geldialdia izango dute azaroaren 14 arte. Ferrolen aurka izango da urrengo partida, Malosten. Valentziak eta IDK Euskotrenek elkarren aurka jokatu behar zuten partida berriz atxeratu eginda Goialdeko borraskak Valentziako erkidegoan eragin duen egoeraren ondorioz. Azkenik, eskubaloiari buruz ere hitz egin behar dugu. Polonian konpromiso erabakigarriaren bezperetan Super Amara bera konfiantza erregaia kargatu zuen. Etxetik kanpo zuen bolada txarra haustean Atletico Guardesen etxean eta lidertza galdu zuen Imanol Alvarezen taldea 26 eta 27 nagusitu ostean. Oso berdinduta eta boladaz bolada joan zen partida. Donostiarrek jakin zuten talde galiziarren azken erreakzioari eusten. Gipuzkoarrek 45. minutuan 17 eta 23 gehiengo handiena lortu ostean etorri baitzen. Imanol Alvarezenek jakin zuten etxeko taldearen baloi galtzeak baliatzen alde handitzeko, baina azkenean sufritu egin zuten garaipen garrantzitsu bat lortzeko. Pistara beti gogorra den garaipen sufritua. Asteartean Zumaian 7:30 motivemarket.com Gijon etorriko da. Oraindik punturik gabe dagoena, baina kontzentratuta egotea komeni da, ez Lublinera joan aurretik pentsatzen hastea. Bestalde, beti onak eta Zuazok ez zuten garaipenerako aukerarik izan. Etxean jokatuta ere, Costa del Sol Málaga 27 eta 30 eta Rocasa Gran Canaria 18 eta 27 taldeen aurka urren zurren. Hilabeteak igaro dira baztandarrak osasun zerbitzuarekin kezkatuak daudela. Osasun sistema publiko duina aldarrikatzeko mobilizazio dinamika batekin hasi ziren duela hilabete batzuk. Egoeraren berri emateko abuztuaren 27an bilera irekian antolatu zuten Elizondon Nafarroko osasun plataformarekin batera. Herritarrek egoera jakin zezaten. Elizondon ez ezik, Baztango udalerria osatzen duten herri guztietan eragina du mediku faltak, baita Urdazubin eta Zugarramurdin ere. Hala ere, osasun zerbitzuan dagoen hutsunea ez da oraingoa. Honen berri jakiteko Elizondoko osasun etxera gerturatu gara. Baztango osasun plataformako kidea den Elena Arretxarekin hitz egiteko eta plataformako kidea ez ezik Urdazubin erizaina den Izargi Zumarragarekin mintzatzeko. Elenak kontatu digunez, egoerak okerrera egin duen arren, 2020an Covidak hutsune handienak utzi zituen. Astapenak ez dakit nik uste dut aspaldekoak direla, beti patzen dugu erreferentzia gise pandemia garaia. Nik uste dut aitzinetik ere ja bazirela hainbat hutsune. Nik herritar gise bederen lehenbiziko zera nabaritu nuena izan zen medikuen joan etorria. Bai, igual medikuak baziren garai batean, baina behin etorri, mediku bat zagon, handik 3 hilabetetara edo, hainbat hilabetetara itzuli eta bertze bat zen, joan etorri hoi.
eta ondarruntara mediku falta, gero eta gutxiago. Honen arira, baztandarrek plataforma sortzea erabaki zuten, haien eskaerekin aurrera egiteko. Plataformaren eskaerak lehenik eta behin ratioak edo kupoak kubritzea, hau da, Elizondoko osasunetxean 3 mediku tokatzen badira edo dagozkigu, 3 izatea. Ez bat, ez bi, 3, hori lehenik eta behin. Eta gero plataformak, hainbat eskaera ere ditu, adibidez, lehen arreta hoi indartzea, osasunetxetan ematen den lehenbiziko arreta hoi indartzea, guretako arras garrantzitsua da, ze hemen detektatzen aldira hainbat arazo eta larriago joaten aldiren gauzak egitatu. Irailaren 29an manifestazio jendetsua egin zuten Elizondon. Zeinetan 1500 pertsona baino gehiago elkartu ziren mediku falta salatzeko. Elizondoko osasun eremuek barne biltzen du Baztan eta Urdaztubi eta Zugarramurdi. Orden, Elizondoko osasunetxea da osasun zentro nagusie eta gainerakoak dire konsultorioak. Orden, badago konsultorio bat Urdaztubin, bertze bat Arizkunen, Iruritan eta Oronozen. Eta Elizondoko osasunetxea da, osasun etxea handiena, bertzetan mediku eta erizaina bakarrik daude, eta hemen familiako mediku ez gain, badago pediatra, badago fisioterapia arreta, badago gizarte langilea, hau da pixket osasunetxe kompletoena. Oraintxe berian Elizondoko osasunetxean mediku titularrik gabe gaude, egia da mediku bat kontratatu zutela irailaren 16-17an, norbaitek plaza hartu bidena bar, mediku bat benbin egoteko. Sistema egonkor bat aldarrikatzen dute. Landa eremuko biztanleak lehen mailako biztanleak direla diote. Beti ere, 2. maila batean uzten dituztela salatuz. Erraten dutena da, ez dagoela nahiko mediku Nafarroa osoan dauden plaza huts guzti horiek betetzeko, eta orden dauden medikuek aukeratzen dituztela Iruña inguruko zonaldeak, eta landa eremuetan bizi garenak gelditzen gara mediku gabe. Hoi da bereek erraten dutena eta ez dutela soluzio zehatzik planteatzen. Euskararen garrantzia azpimarratu dute ere, euskaraz hartatuak izateko eskubidea goraipatuz. Olako egoera berexietan, aigara medikuek eskatzen eta aigara pixket igual edo atzentzen algara hizkuntza eskubide horietaz utziz pixket 2. mailan, ez? Baina, euskaldunak gara, euskara solasten gara eta hortaz, aldarrikatu nahi dugu ere mediku euskalduna izateko eskubidea. Justo gainera momentu honetan kontratatu duten mediku ez da euskaldune eta kontratatuko dute bertze bat edo idea hoi dago eta bera ere ez da euskalizune. Orden, alde hortetik medikoa bai, baina ez dute euskara solasteko eskubidoi edo euskara zartatuak izateko eskubidoi bermatuko. Nafarroako Osasun Departamentuak eskainitako alternatibak eskasak izan direla esan dute kideek. Behin-behineko medikoa eskaini dizkiete eta hori baztandarrentzat nahikoa ez dela argi utzi dute. Hortaz, mobilizazio dinamikarekin jarraituko dute, haien eskaera guztiak bete daitezen. Kaleetan haien haserrea eta kezka islatuko dute. Datorren asteazkenean, hilaren 9an, beste elkarretaratze bat eginen dute Elizondon eta dei egiten diete beste behin baztandar guztiei mobilizazioan parte hartu dezaten. Erraietatik errana, erraietatik emana. Eta 2006an aurkeztu zuten Euskara Hutsean ekoizten den 11 telebista Iñaki Uriaren gidaritzapean euskaldunok telebista euskaraz ikusteko aukera izateko asmoz. Orain, aro berri bat hasi du 11ak.
Iñaki Uriak erretiro hartu eta erreleboa hartu dio Ainhoa Jauregi hernaniarrak. Etxe honetako zuzendari berriarekin elkartu gara. Belaunaldi berrien txanda da. Ainhoa Jauregi naiz, hernaniarra, 43 urte ditut eta 2 seme-alaben ama. Kazetaritza ikasi nun eta lehenengo lana kazetaritza munduan edo, karreran nenbilela argian egon nintzen 7 hilabetez, gero lokalia Txingudin eta taberna desberdinetan lan egin eta gero eta arropa dendetan da, baineten lan egiteko aukera izan nun, eta egon nintzen 14 urte. 14 urtetan egin nun lana, dokumentazioan, erredakzioan, lokuzioak egiten, aurkezpentxo bate bere egiten ibili nintzen, eta gero pandemia etorri zen. Eta pandemiakin publizitateak bera intzun, eta saio batzuk bertan bera gelditu zian, zeon lana denentzako, eta batzuk kanpoa joan ginen. Eta hori izan zen 2020ko udaran, eta hortikan 3 asteta edo Iñaki Uriak deitu zian, eta amaikan sartu nintzen. Bagia esan ez da gehiegi pentsatzen, banoa egunerokoan, eta ez da bateko zerbait izan ez dare. Prestaketa bat egon da, eta hilabete batzutan zehar elkarrekin egon geha. Ordu, mentalizatuan egon, abuztu bukaeran itzultzen nintzanean hartzen nula, gutxi gora bera nahiko kokatuan egon, baina oso konstiente pila bat ikasi behar gauz askotan, baina gogotxu eta ondo, momentuz, ondo. Ez, eta besori niretzako ezinbestekoa da. Bai zuzendaritza taldekoa eta bai langileena. Zuzendaritza gaina iruditzen zait pertsona bakar batek ikuspegi oso batekin zuzentzea ezinezkoa dela. Osea, nik behintzat ezin dut, orduan. Daukagu Mai Motxales, teknika arduraduna izan da urte askotan zehar, ekoizpena eta gauz desberdinak eman ditu, eta orain dago zuzendaritzan berrikuntza eta digitalizazio arduradun bezala baita ere. Eta honintzak darama gehiago finantzen kudeaketa. Horta ninago kanpo harremanekin gehiago lotuta. Baina bai, taldea ezinbestekoa lanetzako. Bai, berrikuntza ez da bakarrik zuzendaritza aldaketan. Nik uste oso garrantzitsua izan dela baita ere antolaketa, barne antolaketa berria. Horre egon da prozesua, zuzendaritza aldaketarekin batera prozesu batean sartu ginen, aholkularitza baten laguntzaz. Eta orduan asmoa zen lana parte hartzaileago bat izatea eta eraginkorragoa. Alegia, indituguna da osatu talde desberdinak, ekoizpen talde desberdinak, gero badago produktu talde bat, edapenaz arduratzen dan beste bat, kudeaketa, izango litzakela zuzendaritza zabalago bat, jarraipenak eta egiteko erresagoa izateko, kontraste talde bat, kalitatean ere eragin bat izateko. Egia da, eguneko egunan oraindikan ez gabiltzala, baina nik uste ondo hasi gehala eta poliki lortuko duela emaitzetan ere hori islatzea. Bai, ezinbestean. Biziraun nahi badegu, ezinbestean. Orduan gure apostua bada pixka bat, telebista bat gehala aztu gabe, eta hori belaunaldi ezberdinak ikusten gaituztelako, edo ez, euskal komunitatean belaunaldi ezberdinak gaude, eta telebista ikusten dutenak adin batetik aurrerakoak dira. Beste guztiak, belaunaldi gazteak plataformetan daude edo eremu digitalean, sare sozialetan, webgunean, baina webgunea ere sartzeko interesa handia izan behar du, etorri behar zaio. Orduan bada asmoa pixka bat jauzi digital hori egitea eta indarrak bertan jartzea. Nahiko ondo, ze lantaldean jende gazte asko daukagu. Orduan horrek ere egungo realitatera hurbiltzen dizu. Horretaz gain, esan dizute, prozesu batean gaude, orduan baita ere nola urtea amaitu, gu gaude oso baldintzatua diru laguntzekin, orduan. Ditugu ekoizpen propio minimo batzuk ekoiztu beharra bintxo bertan telebistarako. Orduan lan karga handiak ez eukitzeko jendia, egia pixkat horrekatzen.
eremu digitala eta telebista. Gero ja, nik uste eremu digitalera jauzia egiteko ez dugula arazorik eukiko, egin ditugu saiakera batzu gainera, erronkekin edo kale galdeketak, podcastak eta nahiko ondo funtzionatu dute. Aktualitatean igual pixka bat gehiago lantzea tokatzen zaigu, baina lortuko dugula uste. Azkenean da formatuan asmatzea, badaukagun margena saiakerak egiteko, nola lortzen dugun gaztegiengana iristea, baina nik uste hurbiltasunetik helarazte baitugu mezuak eta irudi erakargarriekin zer lortuko dugula. Baliabide ekonomikoak, iturri desberdinak, diru iturri desberdinak daude. Egia da izan dela nik uste gauza faktore ezberdinen bat egin dutela eta nik uste lehenengo puntua dela behar degula erakunde publikoen babesa. Benetan sinisten badute Euskal Hedabideak egon behar degula, bertako hedabideak zaindu behar dituzte eta ekonomikoki ere lagundu. Bestela badakite olako proiektuak ezin diala aurrera atera. Publizitatea, leheno publizitatean ere sarrera handiak egoten zian, baina orain ere hori leku guztietan berak adijoa. Eta Euskal komunitatean bueltaka gabiltza hedabide guztik, Euskal hedabide guztik, egoera ekonomikoa orain gizartea ez dago bere onenean, orduan, gauz desberdina daude. Oraintxe bertan, nik uste beste politika batzuk behar direla. Azkenean, baliabide ekonomikoekin oso lotuta dagoen zerbait da, baina egia da, alik eta etekin gehien ateratzeko modua izan daitekeela beste hedabideekin edo beste eragile batzuekin batera elkarlana sustatzea. Eta uste dut gainera epertainean horrela beharko dula. Hori ez, jauzi digitala oso ondo dago, baina sartzen gaur ozeano handi batean, baita gaztelerazko eta inglesezko edukiak eta plataformak eta bar gure kompetentzia bihurtzen dianak. Orduan nik uste euskalgintza barruan, hori, hedabideak, elkarteak eta bar, elkarlana bilatu behar degula. Azkenean gaudenak, beti ongeanak, argia, berria eta gurean ondo dago egoera, baina gero badago telebista publikoa, bagian apostu gehiago egin beharko lukena euskarazko ikusentzunezkoengatik. Hor gabezia handi bat sumatzen dudala, eta horrela badoaz baliabide publiko asko. Orduan, ikustetena da gabezia handia, baina handienek egin beharko luketena agian, esfortzu hori hor behar da gehiago, hor daudelako baliabideak. Beamondarrez oroitzen gara, Bergarako besarkadaz. Bai. Ez daukagu asmorik hori aldatzeko, euskaratik eta euskeraz, Eta eragile lortzen dugun denok batea benetan euskararen normalizazioan eragitea. Eta konsumoa sustatzea, karo. Mugarritzat baino, mugarritzat ezakit, zuzendaritza aldaketa eta antolaketa berriarekin, gaude momentu batean nahi eta nahi ez, gizarteak eskatzen duen horretara egokitu behar gehala. Horrek ez du esan nahi aurretik egindako guztia mozten dugula, bidea jarraitzen dugu, lekuko hartzen dugu eta bidea jarraitzen dugu, baina gaur egun eskatzen dian komunikazio mota horietara edo egokitzen saiatzen. Baina balioak eta mantentzeko helburuarekin da misioare bai. Hizkuntza gutxitu guztiek bezala. Eta gu ondo handazkagu, gaztelera, frantsesa, inglesa, bai. Erronka handia da, baina aldi berean ere abantaila bat izan daiteke. Asmatzen badegu, ez dakizien dan formula bentxe, baina asmatzen badegu jendearengana iristen, baita lan pila bat dago. Lan asko dago eta ikusten egia gainera horrez barima gaude ze atzerakada dauden hizkuntza politikan ere, ezta? Azken aldian, hartu dian erabakiak ikusita hor egon behar dugu. Orduan erronka handia da, baina gogotsu gaude.
Bai, bueno, lehenik eta behin, esan ditugu baliabide ekonomikoak eta bat, bai aipatu nahiko genuke fundazio bat sortu genula edo martxan jarri genula duela 3 urte, eta bueno, komunitateko kide batzuk bertan ekarpenak egiten dituztela eta hori lagungarri zaigula oso. Orduan eskerrak bai eman nahi dizkiet eta guk hartzen dugun konpromisoa euskararekiko, kazetaritzarekiko, euskal komunitatearekiko berdina eskatzen dut bueltan baita ere. Ilusio handia, indarra eta ardura. 3 horien kombinazio bat.